aitorren seme hoiekin. Ibilteko zibilgadi, iau duzun baitekin. Ama zaude isilik, ez eta otoi gaizkirik. Ama zaude isilik, ez eta otoi gaizkirik. Gaztetar zuna inozen dela, ez dakizia ingoitik. Zue denbora zorriteta, ez egin otoinigarik. Gaztetar zuna inozen dela, ez dakizia ingoitik. Zure denbora zorriteta, ez egin otoinigarik. Ez egin otoinigarik. Orain etorri gara baladarik indartzuenera behar bada, baladarik gogorrenetariko batera, eta hori da Perterretxen kantorea. Apur bat gehiago itzen dut. Perterretxen kantorea 1870an publikatu zen, nik daukadan liburu honetan. Nirean eta beste askotan, baina 1850an. Balada hau hartu izan da herri literaturako bitxirik ederrenentzat. Osa alderdi askogatik. Eta aztertu izan da modu askotara. Alde batetik kontatzen da guk ezagutzen dugun behar bada kanturik zaharrenetakoa dela. Eta noizkoa da, hau. Badirudienez, horko gertaerak 1450 baino lehenagokoak dira. 1450 aurrerakoak dira, baina baditu beraz 560 urte baino gehiago. Horrek izan nahi du, ahoz-aho kantatu izan dela. Eta ahoz-aho kantatu izan da, ze jakina, garai hortako batzuk ere baditugu, Esteban de Garibay bildu zituenak, baina bildu eta eskribatu zituen eta paper zaharretan gelditu dira, baina hau, ahoz-aho etorri da. 19. mendean, hasi ziren biltzen, erromantizismoa gure artean beranduko eragina izan zuen, ezta? Eta zer da kontatzen dana hor? Euskal Herriko Erdi Aroko bandoen arteko gertaera bat da. Eta Perterretx agramondarra omen zen, eta hori jaun konteak eta bere gizonak, 3 dozena gizonek hartu, atxilotu eta hil egin zuten. Hil egin zuten, baina hil egin zuten urteko garairik sakratuenean, hau da, Pasko denboran hil zuten. Eta horregatik, bere Terretxek berak ikusten duenean hilko dutela, esaten du, esaldi bat oso ederra. Bizi denak hori tukenen du Basko Baierdi, hau da, bizi denak
gogoan izango du ni hil nintzen, edo ni hil ninduten eguna. Eta profetikoa izan da. Hau da, guk ezagutzen dugun kanturik tradizio zaharretik, edo tradiziorik zaharrena daukana, ezta? Historiadoreek zertu dute, aztertu dute, Jaurgain izan zen, honek, Salaberri berak zerbait dio atzean. Dio 17. mendekoa dela, baina gerora etorri ziren historiadorek izan zuten 2 mende behintzat zaharragoa zala. Eta bertaera odontzu bat kontatzen da, eta hori da baladetako muina, gauza odontzuak gertatzea. Baina kontatua dago oso modu kertzaile batek izan zuen, eta harrek erantzun ezkero begibistakoa da. Eta zein da hori? Jesusen historia dirudi. Jesus bere lagunekin eta otoitzean dagoenean, baskoan, badaki etorriko direla, eta preso hartzen dute, eta hil egiten dute, eta hori oinarritzat harturik, kontaera hori oinarritzat harturik, egin zen kantu hau. Berterretzen kantorearen kantua. Apaldi asko ditu, danak ez ditu kantatuko. Baina, Jaurgainek izaten zuen oso gauza polit bat. Eta da, kantu honek hartzen duela indarrik handiena, bere benetako indarra, han, Zuberoan aurkitu ezkero, gauez mendietan kantari on batek kantatua. Hori oso gauza polita da, ze hemen mirari hori neurri batera etorriko da. Ze kantatuko da akapela, kantatuko da gauez, kantatuko duzu oso ondo, baina hemen Bizkaitarren artean Zuberoan izan ezik. Izan beharrean bakar. Bai, eta gainera, Xavier, performanza egin dut, berset guztiak kantatuko ditut. Berset guztiak. Lehenik, ene plazerarentako, lehenik. Zeta beti gue artean, Siberuan beti iruz palau emaiten ditugu eta hola. Eta hor, badit oso publiko jatorra eta goxua, eta horien gaitza zumait egin dutut eta lasai, eta beste zumait, gaitza zumait, laster. Ez dadin pezuegi izan historioa. Baina uste dut ere, hor, pelikula bat bezala, historia bat jarrikitzen aldela. Altzak ez du bihotzik, ez gaztan berak ez zurik. Altzak ez du bihotzik, ez gaztan berak ez zurik. Ez nian uste raiten ziela, aitunen txeme gezurik. Enian uste raiten ziela, aitunen txeme gezurik. Andozeko ibarra, ala ibar luzia. Andozeko ibarra, ala zer ibar luzia. Hiruretan ebak izaitan, armari gabe bihotza.